Apirilaren 28an, lan osasunaren nazioarteko egunean, LABek beste eskualdeko mobilizazio bat antolatu du, Oñatiko Outland enpresan, ze hor hainbat gaixotasun profesionalen kasu eman dira, benetan gaixotasun larriak, sustantzia toxikoekin ari dira lanean, eta gure protesta egin nahi dugu, uste dugu benetan enpresa horretan eta beste batzuetan langileen osasuna dela azkenengo gauza kontutan hartzen dena, lehenesten direna dira enpresen benefizioak eta enpresen errentagarritasuna, eta ikusten ari gara langile gu geuk ez baldin badiogu gure bizitzei eta gure osasunari daukan garrantzia ematen eta exigitzen enpresei eta administrazioei gure osasunak errespetatzeko, baina hork ez duela egingo. Orduan, apirilaren 28an salaketa mobilizazio bat egingo dugu eta dei egiten diogu Oñatiko herritarrei eta gure militantzia guztiari bertan parte hartzeko.